Ez nintzen, gainera nire empeño izan zen, beraz, kaska sortan nintzen goet nire aurreko personan. Bi aukera geneukan. Eitean hor, segulan, bi aukera. Segulan etxan egin ez dugun azal bat letra hundikin eta fondo bat jarri eta letra hundikin ez dakiz zer. Batzuk esan dute bazen garaia, bestatzuk ez dakiz zer, horako zen bat. Ba, geneukan gero eta bera bidalitako adirazpen, ez enpresorako bat, adirazpen horren irudia bagen euskan. Eta gero genukan pendrive bat. Eta... Kontatu guztu gainera, eginen... Arrazia egin gindozen. Eta koen arrazia egin gindozen. Eta esan nun alako baten sortzitan, esan nun... Ez du gata erako eta koen arrazia ez. Eta horko duzu zer pixkat, garai berri bat irikitzen da, garai berri horri dago kion diseinu aldetik edo pixkat ez, apustu aldetik edo sardi aldetik, zeu zen barko duz. Eta pendrive bat nekoen maigan dut. Horrein di maigan dut. Hortxe da. Eta, esan non, indezagun saioat pendregarekin. Eta gero, irupen aukat ez genuela berrezela boro bildu. Osa, igual abiatu ginela idea batetik edo asmo batetik, eta gero, baina hori nire errua da euniko unien. Bueno, beti da nire errua batxan, eta euniko unien, baina bereziki, beraz, eun horretan, euneko hogeia eunaren gainean, nire ardura da, nik bultzatu nulako eta nik zen nulako, idezagun beste gauza bat. Baina gero irupen aukat ez genula, nula arrobatatu. Denborarekin pesatzen duzu pendraibatik helduta edo pendraibari helduta edo abiatuta ingenezakela. Zer, pensatu nulako gaina pendraiba bera simbola bihurtu zitekela ez. Baukat sensazioa, hemen da beti nire bulegoan gainean dauda. Erakutsi genuen da, hau da, mehune erakutsi genuen berbera da. Baxarret, baxio berbera. Baina bera. Ez da segurain segituk erabiltzen ez da gieko horretako arrazkia. Ez, pendrai hori baten joango da Euskal Kazetaritzaren museora, edo noaitea joango da. Baina pendrai horrek izango du, herri honen historian bere lekua. Ez gure pendrai baren saio horren gati baizik eta, ba, ez. Dokumentazio zentrotan orain arte paperak gorde dira ez daren historian, eta orain bat, kasu honetan paperaz gain, pendrai bat. Gorde barko da, pendrai horrek barruan zeuzkan papera, zeukan telebista korte bat, zeukan argaziak eta irrati korte bat. Baina, pendrai baten etorrezen da uste, elemento politia dela etorkizunari begira, horrati tematu nintzen pendrai bakin enpregenola zeuzer, pendrai bat etorkizuna da kazetaritzen. Eta egun horretan ere aro berri bat ez dakit iriki, baina, bueno, esiate, arnaz bide kolektibo handi bat zabaldu zen gure herrian. Eta orduan merezi bezalako tratua izango du Eskolerriko museoan baten.